Ongi etorri Xerezaderen Artxiboa literatur podcastera. Podcasta hau egiten dugu Saioa Gabikagoge askoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Guk bezala, zuk ere uste baduzu munduan gauza gutxi direla hain atseginak nola ipuin on bat patxada zentzutea, gera zaitez gurekin, eta prestatu munduko kontakizunik bikainenez, euskaraz gozatzeko. Gaur, Xerezaderen Artxiboan, larruzko jakabeltzak eta eskumutorrekoak jantzi ditugu, rock and roll doinuen abaroan sortutako istorioak entzuteko. Izan ere, alde batetik, Luistxo Fernandezek idatzitako Eskuak ugatz guruinetan ipuina entzungo dugu, The Smith taldearen Hatful of Hollow diskoak inspiratua. Bestetik, Iban Salduaren lau ipuin entzungo ditugu, biodiskografiak liburutik atereak. Playa Negran, Erritoak, Azkeneko aldia eta LP bat lapurtzeko. Eta oso pozik gaude gainera, gaurko idazletako bat, Luistxo Fernandez, hurbildu egin zaigulako, rock and rollez bustitako letra hauek gurekin batera irakurtzera. Luistxo Fernandez kazetaria izan zen 1980ko hamarkadan, baina 2000 urtetik, ekintzaile eta enpresaria da interneteko esparruan. Lagun batzuekin, Code Syntax enpresa sortu zuen zenbait bazkiderekin, eta arrezkero, hazten joan da enpresa hau, software librearekin lan egiten. Bereziki ikertu du eta berezitu izan da, lokalizazioa eta internazionalizazioan, eta oroar, interneteko komunikazio ereduetan. Sustatu.com blog kolektiboa editatzen du 2001 urtetik, erreferentziasko bitakora euskarazko sareko esparruan azken hamarkada honetan, eta blog personala ere badu, 3 hizkuntzatan funtzionatzen duena paraleloan, ingelesen hilerria. Azken 15 urteotan, hainbat ekimen, proiektutan eta bilkuratan parte hartu izan du, IKT, internet eta euskara elkartzen diren gurutze bidean. Blogari emankorra eta kultur dinamizatzaile handia izateaz gain, narrazioak ere idatzi ditu. Tetri zutabeak eta lerro solteak, eta kontaktua ipuin izugarria. Saiakera ere egin du. Etxepare porno, zibernetika euskalduntzeko metodoa. Hauxe izan liteke Luistxo Fernandezen aurkezpen formal xamar bat, baina beste era honetara ere aurkeztu genezake. Luistxo Fernandez, Luistxo izeneko ume bat izan zen 70ko hamarkadan, eta baita 60ko hamarkadako azken urteetan. 80ko hamarkadan ikasle izan zen, eta Luisillo edo Luis esaten zioten. 80ko hamarkadan kazetari izan zen, eta Luisito ere esaten zioten Euskaldunon egunkarian. Baina interneten hasi zenean, Luis Fernandez famatu bat bazegoen, Athletic Klubeko gizonezkoen futbol taldeko entrenatzailea, eta esparru horretarako berriro Luistxo izatea erabaki zuen. 2000 urtetik aurrera, interneteko enpresari eta saltzeroa da. Twitterren bila dezakezu, abildua Luistxo izenarekin. Ipuinak entzun aurretik, ohartxo bat. Xerezaderen Artxiboan oso begiruna handia diogu copyrightari. Horregatik, gaurko saioan ez ditugu ipuin hauek inspiratu zituzten jatorrizko musikak jarriko. Beste batzu jarriko ditugu, baina hain antzekoak, non alderik ezten ia igarriko benetakoekin. Eta orain, entzun dezagun Luistxo Fernandez, Eskuak ugatz guruinetan aurkezten eta guretzat irakurtzen. Long live rock and roll. Kafea eta galletak izeneko ekimenaren proiektua da Kafealeak. 121 pertsonak, 121 diskori buruz idatzitako testuak biltzen dituen
liburua da kafealeak, eta laster egongo da kalean. Aurre salmenta antolatzen ari dira, eta proiektua bultzatzeko aukera duzu ale batzuk enkargatuz. Horretarako informazioa kafeaetagalletak.com webgunean topatuko duzu. Nik neuk 121 ale horietako bat idatzi dut. Disko kutun bat aukeratu nuen. Hatful of Hollow, The Smiths taldearena. 1984ko disko bat. Eta disko horri buruzkoa da nire testua, eskuak ugatz guruinetan. Diskoa Hatful of Hollow, 1984. Artista The Smiths. Eskuak ugatz guruinetan. Gogoan dut C60 bat izan zela, nola ez. Pirateria analogiko zaharraren misterio hauek ondo deskribatu ditu Iban Zalduak biodeskografiak liburu berrian, 2011 erein. Kantu izenak punta fineko arkatzarekin idaztearen zergatiak adibidez. Rellenoaren kontua ere azaltzen du Zalduak. Disko grabaketarako formaturik arruntena zen C60, alegia, 60 minutuko kasetea. Eta ohikoa zen zuk ematea grabatzaileari diskoa eta grabatzaileak bere borondatez rellenoa eskaintzea. LP-aren soinuak betetzen ez zuen zatia osatzen zizun bere gustuaren araberako beste zerbaitekin. Zuk preseski eskatu zenionaz aparteko zerbait. Apropos estilo desberdinekoa ere sarri. Kontu hark bazuen mistika polit bat. Kantu bat ere badut gogoan, baina gogoan bakarrik. Ez baitut haren berririk beste inon aurkitu. Ez Google, ez Kristo. Eta pentsatzen hasianago amestua ote den. C60 izena zuen kantu bat, eta neure aburuz Donosti Sound esaten zioten estilotxo hartako talderen batek jotzen zuen. C60, ya no eres virgen, ya no eres pura. Arira. C60 ura pasatu nion beraz, epelderi edo osorori. Altzelai ere ibiltzen zen tratuetan, eta haren bidez beste ura, naiz gogoratzen, Ugarte deituko diot, Casablancako trafikantea bezala. Baina nik uste dut epeldek grabatu zidala The Smithsen Hatful of Hollow. Modan zeuden, eta haien berri jakin nuen. Bada, epeldek disko hau zeukan, eta halaxe izan zen hau The Smithsen lehenengoa niretzat. Eta sorpresa izan zen, bueltan iman zidanean C60 ura, han etzegoela rellenorik. Izatez, B aldea, kantu eder baten erdian amaitzen zen. 15 minutes with you, I wouldn't stop. 15 minutu zurekin, ta gero zer? Disko hark 60 minutu baino gehiago irauten zituen? Sekula ikusi gabekoa zen hori. Izan ere, errekopilazio bat zen, baina taldea sortu berritan egina. Eta kantu errepikatu berkonposatuekin ere. Pil sessions batzuk tartean. Bitxikeria, arrokeria. Nolanai ere berehala kapturatu ninduen C60 hartakoak. Gaurko egunera arte, Morriseiren bakarkako istorioaren jarraitzaile ere banaiz eta. 18-19 urte nituen orduan. The Smithsekiko maitemintze zoro hark harrapatu ninduenean. Mutil patetikoa nintzen. Tira, teenager kategorian nengoen oraindik, etimologia ingelesari jarraiki, baina 18 urterekin adin nagusiko bihurtzen zarela suposatzen da. Ez jada hain nerabe, baizik eta gazte edo. Bani post nerabe patetikoa nintzen guztiz, suposatzen dut. Eta ataka hartan, zenbat lagundu zidan musika hark. Neure ingeles apurrarekin, dezifratzen nintuen kantuen puska partzial gordin haiek. Kantu bat amaitzen da, You will leave me behind, you will leave me behind.
atzean utziko nauzu. Eta beste bat amaitzen da berriz, I'll probably never see you again. I'll probably never see you again. Ez zaitut seguruenik berriz ikusiko. Eta enekien zer esan nahi zuen ark guztiak. Egia gordinak zirela bakarrik. Beste kanteten ere, pusketak baizik enituen ulertzen. Erraietatik sortutako haiku pop bortitzak. And everybody's got to live their life, and God knows I've got to live mine. God knows I've got to live mine. Denok dugu bizitza bizitzeko eskubidea. Ta jainkoak daki, nik neurea bizi behar dudala. Oh, the devil will find work for idle hands to do. Oh, deabruak aurkituko du lanik esku alferrentzako. William, it was really nothing. Gile, etzen benetan ezer. He said, return the ring. He knows so much about these things. Eraztu nahi itzultzeko esan zuen. Hainbeste daki gauza hauetaz. I was looking for a job and then I found a job. And heaven knows I'm miserable now. Lan bilanen bilen eta lan aurkitu nuen. Eta zeruak daki miserablean naizela orain. The dream is gone, but the baby is real. Ametsa amaitu da, baina haurtxoa benetakoa da. Does the body rule the mind, or does the mind rule the body? I don't know. Gorputzak agintzen du buruan, ala buruak gorputzean, ez dakit. Please, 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 let me. Mesedez, utzi. Tira, hau 60 minutuetan etzen kabitu. Hilabeteen buruan ezagutu nuen kantuaren jarraipena. Beranduegi, modu aski sintomatikoan kantuaren gaia kontuan hartuta. Hainbeste bueltarekin ingelesa ere hobetu nuen, eta ez gutxi. Baina beste gauza bat izan zen neure irakasgai nagusia. Disko Ark eta The Smithsek eman zidaten argia. Nor izateko beste bide bat bazegoela ikusi nuenik Morrisseyren poesian eta rock melodramatikoan. Inguruko eredu matxote kirolzale panparroi hartatik haratago bazegoela ambiguoago agertuta gizon jokatzerik. Bruto bat izan barik, sentiberatasunez, gaiztakeria lantzerik. Frakaso txiki, baina krudelen ondarrean, inteligentziaren garaipen ironikoa intimoki behar bada dastatzerik. Eta irakaspen horietatik, hasi, nor izan, norberaren bidea egin. Urteak igaro dira eta seme prenerabe bat dut. Auskor eta deseroso nabari dut urte zail hauen atarian. Topatuko aldu, argi bat, nik disko hartan ikusi nuenaren parekoa. There is a light. Beste disko batekoa, da hori, barkatu. Bizitzak buelta asko ematen ditu. Ustekabekoak ere. Eta bihotzarekin ikasi duzunak balio dizula jakingo duzu orduan. Gertatu daiteke, 20-25 urte igarota, zita bat izatea igande gau batean. Eta zaudela bezerorik ez apenas, Donostiako bi bopen. 80ko musika maite duen DJ batekin. Eta The Smiths jartzen ari dela, behin eta berriro. Eta kantu guztiak dakizkizu. Eta abesten eta antzesten dituzu. Gladioloak bazenitu bezala bakeroen atzeko poltsikoan. Eta orduan, Handsome Devil jartzen du kaurroi horrek. Bai, debekatua beharko luke, baina Handsome Devil jartzea legala da nonbait. Eta une horretan,
Let me get my hands on your... Bai, badakit ez dela esaten titiak. Esaten da bularrak. Baina hori ere ez da politori. Ez bular eta ez titi, Monina. Let me get my hands on your mammary glands. Eta ez didazu konbentzituko Euskal Terramek ugatz guruin esaten diolako horri, ze ezin dute ebitatu, eta glandula mamarioetan jarri behar dizkizut eskuak. Ya lo creo. Oh, you handsome devil. ko urtarrilean, Iban Zalduaren 3 ipuinekin osatu genuen Xerezaderen artxiboko atal bat. Ipuin horien aurkezpenean esaten genuenez, historia ekonomikoko irakasle honek ez digu uzten ez, geure buruarik atseginean lokartzen. Aitzitik, gustatzen zaio irakurleari atzamarra begian sartzea, bere ironiaz eta pesimismoaz. Baina, Xerezadek barkatu egiten dio. Esteinkadak eta etxipena gorabera, barre algarak ere ateratzen dizkiolako. Eta haren errealitate paralelo eta fantastikoek gauzen ikuspegi harrigarriak ematen dizkiolako. Ipuingilea izateaz gain, Iban Zaldua Bolgako Batelariak literatur blogeko idazleetako bat da. Berrikitan argitaratu du bertan, poesiaren 7 bekatu nagusiak izeneko manifestua, Euskal Herriko Unibertsitateko Leioako kampuseko poesiaren bidearen inaugurazio ekitaldian irakurritakoa. Ekitaldi horretako emanaldiekin bideo bat prestatu du Euskal Herriko Unibertsitateak, eta saioaren denbora gehientzua manifestu horren irakurketak hartu bazuen ere, bideo horretan Iban Zaldua ez da fotograma bakar batean ere agertzen. Zergaitikote?
Iban Zalduari Twitterren jarraitzeko, bila ezazu abildua Iban Zeta izenarekin. 2010an Iban Zalduak biodiskografiak izeneko ipuin bilduma argitaratu zuen, bere bizitzako pop kanta kutunen arabera egituratua. Gaur irakurriko ditugun ipuinak liburu horretatik ateratakoak dira, eta hauexek ditugu. Playa Negran, Nick Draken Pink Moon diskoan inspiratua, Erritoak, Elvis Costelloren Girls, Girls, Girls diskoan oinarritua, Azkeneko aldia, Interpolen Turn on the Bright Lights diskotik abiatua, eta LP bat lapurtzeko, REM edo REM taldearen Reckoning diskoa sorburu duena. Eta orain, entzun dezagun Iban Zalduaren Playa Negran. Playa Negran. Artista Nick Drake. Diskoa Pink Moon. Island 1972. Uxue Apaolazarentzat. Duela urte batzuk jabetu nintzen Nick Drake kantariaren existentziaz. Bat ere glamurrik edo literatartasunik ez duen bide batetik. Volkswagen etxeko auto baten iragarki baten soinu bandaren bitartez. Doinua, folk pop nahikoa estrainokoa, erraietaraino sartu zitzaidan, eta han geratu zen itxatzita. Enuen atsedenik hartu kanta hura norena zen jakin arte. Britainiarraren karrera laburra izan zen. 1958an jaioa, 1974an hiltzen, bere buruaz beste eginda antza. 3 disko besterik ez zuen argitaratu. 5 Leaves Left, 1979, Brighter Later, 1970, eta Pink Moon, 1972. Bere garaian ez zuen bat ere arrakastarik izan. Draken musikak, delikatua eta iluna aldi berean, ez zirudien garai hartarako egina. 1970ko hamarkadan ordea, modan jartzen hasi zen, eta haren eragina nabarmena omen da egungo musikari desenterengan. Hori gutxi balitz, Elvis edo Jim Morrison bezala, bizirik ikusi izan duela dio batek baino gehiagok. Mito kategoriara heltzen ari den frogarik argiena. Egun, poprockeko diskorik onenen zerrenda ia guztietan aurki dezakegu Draken bat, ez beti bera. Justizia poetikoa, krudela da, askotan. Arrakasta falta izan omen zen, besteak beste, Drake suizidora eraman zuen arazoetako bat. Jeff Stoffer telebistako eragarkien genioak, How to Become a Publicity Star izenburuko bere oroitzapen liburuan azaltzen duenez, depresio eta sormen faltako bolada bat pasatzen ari zela, New Yorketik ihes egitea erabaki zuen. Kadizeko kostaldera joan zen, eta hango leku apartatu batean hartu zuen ostatu, Playa Negran. Etzen toki bereziki turistikoa. Hondartza harritzua, hippien garaian iritsitako artista komunitate txiki baten azken moikanoak inguruko etxe txiroetan, eta hurbilegi itsasoratzen zen kolektore bat, zeinaren kiratzak zaildu egiten baitzuen, haizeak zabaltzean, paisaiaren gozamena. Artista hoietakoren batek utzik utzitako etxea merke alokatu, eta han pasatu zituen hilabeteak Stofferrek, ezer edo ia ezer egin gabe. Herrian bi taberna zeuden, eta haietako batean, El Pescador delakoan, xautzen zituen gauero pare bat ordu, zerbeza edaten. Astean behin edo gizon bat agertzen zenara, hile luze urdineko gitarra jole aguretu bat, eta 10 bat kanta jotzen zituen bezeria gehienetan ez axolatiaren aurrean.
Stoffer liluraturik zegoen ordea, ezeren antzik ez zuen musika auskorrarekin. Tabernariak etzekien kantariari buruzko gauz handirik. Lokala erostean, 80ko hamarkadan, han zebilen jada, eta traspasoarekin batera heredatu zuela esan ohi zuen. Kantaria, bestalde, ez zen oso berritsua, ez da bereziki atsegina ere. Edateko gonbitak onartu zizkion Stofferri, baina ez zien sekula erantzun zuzenik eman estatu batuarraren galderei. Ez zion inoiz historio berdina kontatu gainera, eta garbi atera zuen gauza bakarra izan zen azentu ingelesez hitz egiten zuela. Kantaietako batek abia egin zuen Stofferren gogoan. I saw it written and I saw it say, Pink moon is on its way. I saw it written, and I saw it say, Pink moon is on its way, and none of you stands so tall. Eta kanta horren bitartez, inspirazioa itzultzen hasi zitzaion. Eta laster ikusi zuen iragarki berri bat, auto batena, berdin zion zen markatakoa, eta kanpaina oso bat, eta are iragarki zail oso bat ere. Kantaria El Pescadorrera agertu zen hurrengoan, han zen Stoffer bere Walkmanarekin, emanaldia grabatzeko prest. Biharamunean eman zion amaiera bere erretiroari, eta New Yorkerako bidea hartu zuen. Besoak zabalik hartu zuten publizitate agentzian, Volkswagenen kanpaina baten enkargua zuten eskuartean, eta ez zekiten nola bideratu. Bere ideia azaldu zien Stofferrek, eta lanari ekin zioten. Jingleak egitea arduratu ohi zen musikariak ohartarazi zion, zintako kanta hura ez zela originala, Nick Drakek aspaldi grabatutakoa baizik. Biharamunean ekarri zion diskoa, eta vinilo zaharrak ateratzen zituen kriski-kraska gorabera, Stofferrek ez zuen zalantzarik izan. Ahotsura, Playa Negrako tabernako kantariarena zen. Edonola ere, abestiaren eskubideak diskoetxeari eta Draken familiari ordaindu, eta Volkswagenen iragarkian erabili zuten. Iragarkiak arrakasta izan zuen estatu batuetan, eta Nick Draken zenbait CD gehiago saltzeko balio izan zuen. Besteak beste, nik erosi nituenak. Liburuko atalaren amaieran, Stofferrek aitortzen du norbait bidali zuela Kadizera kantariaren bila, baina, jakina, ez zuela haren arrastorik topatu. Ez da nik ere, aste santu honetan ara egin nuen bidaian. Izan ere, kolektorea pare bat mila urrunago itsasoratzen da egun. Hippien etxola komen zeuden lekuan, apartotel txiki bat dago. Eta El Pescador tabernak ez du jada izen hori, The Loft baizik. Enintzen ordu laurden batez ere luzatuan. Nire Volkswagen Golfaren motorra piztu, eta ziztu bizian egin nuen alde bertatik. I saw it written and I saw it say, Pink moon is on its way. None of you stand so tall. Pink moon gonna get you. Oh, it's a pink moon. There's a pink moon. Pink, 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 pink.
Zoe written and a Zoe say. Bingo moon is on its way. None of you stand so tall. Bingo moon gonna get you home. It's a bingo moon. Yes, bingo moon. Erritoak, Iban Zaldua. Diskoa, Girls, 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 1989. Artista, Elvis Costello. Berehala ikusi dut zinta. Apunte karpeta baten alboan. Soineko berdea izandako zerbaiten gainean. Bustita dago dena. Letra ezagutu dut, nirea. Garai hartan, arkatzez idazten nituen beti kanten izenburuak. Bada espada egunen batean musika hura ezabatu eta gainean beste disko bat grabatzeko asmoa izan nezakeelakoan. Baina praktikan enuen inoiz alakorik egin. Hala ere, kanten izenburuak arkatzez idazten jarraitu nuen. Asuni Elvis Costelloren zinta hura grabatu nionean, enuen espero gustatuko zitzaionik. Erronka bat zen ia. Ari Benito Lertxundi eta halako gauzak gustatzen zitzaizkion noski. Oparia itzuli egingo zidala uste nuen. Baina ez zuen hori egin. Gustatu zitzaiola esan zidan Asunek. Elkarrekin egon ginen hurrengoan. Bitxia iruditu zitzaidan, baina aldi berean poz txiki bat eman zidan horrek. Onartu behar dut, enaizela bildumen oso zalea. Baina Costelloren Girls, Girls, Girls salbuespen bada. Zuku kontzentratua. Haren karrerako hasierako urte oparoegien laburpen bikainena. Ez dago kanta bat ere soberan. Izenburuak aparteko aipua merezi du gainera. Hain da grafikoa eta esanguratsua. Hartan inspiratu nintzen nire lehenengo ipuin bildumetako bat titulatzeko. Asunekikoa gau pare bateko kontua izan zen besterik ez. Apenas ezagutzen genuen elkar, tabernetatik. Haren anaia gaztea nire ardurapean egon zen urtebetez aisialdi talde batean, baina askoz gehiago ez. Asunek oso argi zeukan non nengoen ni. Eta nik ere bai non zegoen bera, garai hartan. Auzoko jarrairen nukleo gogorrean. Etzen sekula elkartuko ni bezalako norbaitekin. Ez da alderantziz ere hori esan gabe doa. Baina gertatu egin zen. Orduko bere nobioarekin, etxarri aranatzeko batekin, liskarra izan bide zuen eta gainontzekoa alkolak egin zuen. Aitortzen dut kasik apustu literariotzat hartu nuela kontua. Garai hartan nahiko katigatuta nengoen Jon Juaristiren poesiarekin. Eta ura aukera paredagabea iruditu zitzaidan naturak artea imita zezan. Hots, Juaristiren bertso lerro batzuk grazia handia egiten zidatenak gauzatzeko. Yo me la llevé a la playa la noche de Aberri eguna, pero tenía marido y era de herri batasuna. Aberri eguna pasea zen eta hondartzarena etzen posible, euria ari zuen. Baina gainontzean poeman bezalatxu gertatu zen dena. Urrengo asteburuan errepikatu egin zen kontua. Orduan oparitu nion Girls, Girls, Girlsen grabazioa. Ondorengoan, etxarri arantzeko bere mutilarekin berradizkitu zen, eta kito. Tira, ez guztiz. Adiskide bihurtu ginen, edo olako zerbait. Gai batzuk beti albo batera uzten dituzten adiskide mota horietakoa. Baina aldi berean,
sekretu bat konpartitzen dutenetakoa. Urte batzuk iraun zuen horrek. Pista galdu nion gero. Bidaian joan zen Asun, urruti. Politikarekiko interes guztia galdu zuen, esan zidatenez. Eskutitz pare bat trukatu genuen. Elvis Costelloren zinta ondoan zeramala kontatzen zidan haietako batean. Ondoren, urte luzetan, ez errez. Bueno, ia ez errez. Beti entzuten dira, zurrumurruak. Hala ere, harritu ninduen Asunen anaia gaztearen deiak. Enuen ikusten aisialdi taldearen garaietatik. Etzen luzamenduetan ibili. Sekta moduko batean sartua zela Asun eta ea lagunduko nion arekin hitz egiten. Bazekiela adiskideak izan ginela eta etxita zegoela familia. Arekin joan naiz Aragoiko mendialdeko Antzinako herri abandonatu batera. Esi batez inguratuta dago, eta ez digute pasatzen utzi, tematu garen arren. Herriaren inguruan buelta batzuk eman ditugu, baina ez dugu Asun ikusterik lortu. Herriko zabortegiarekin egin dugu topo gero. Hemen abandonatzen dituzte antzinako bizitza materialistako hondakinak, azaldu dit anaiak. Herrito bat omen da. Pixka bat miatu dugu, eta hortxe dago zinta, apunte batzuen alboan, soinekoa izandako piltzar batzuen gainean. Nire letra azalean, arkatze idatzia, badaezpada ere. Hau ipuin bat balitz, une horretan, esiaren beste aldetik norbait, Allison edo New Amsterdam txistukatzen entzungo genukeen. Giratu eta Asun ikusiko genukeen bertan, guri begira. Baina ez da halakorik gertatu eta zinta ondatua zabor artetik jaso ondoren, herri gortortuari buelta ematen jarraitu dugu.
Azkeneko aldia. Iban Zaldua. Artista, Interpol. Diskoa, Turn on the Bright Lights. Labels, 2002. Juanjo Olasagarrerentzat. Halako bat harrapatzen dunan azkeneko aldia izan liteken. Esan zizun. Eta ironia mingotza egin bazitzaizun ere, ezin ukatu bazuela arrazoi miko bat. Baina, ze demontre, gero-gerokoak. Pozik zoaz hotelerako bidean, gorputzaren poru guztietan nabaritzen duzu. Horren beste, ezen kasik lotsa eta guzti ematen baitizu. Konturatuko ote dira kalean ikusten zaituztenak. Batzuetan, hala iruditzen zaizu. Ez dakizu zergatik egin dizun irribarre, zebrabidean gurutzatu duzun atxoak. Zergatik atera dizun mingaina parke ondoko mutiko hark. Adulterioa, abenturarako azkeneko aukera burgesiarentzat. Irakurri zenuen unbait. Esaldi hori buruan duzula esnatu zara goizean, eta hortxe daukazu, durundika, behin eta berriro. Halako bat harrapatzen dunan azkeneko aldia izan liteken, horrekin batera. Ander hotelean egongo da jada, zure zain, ardo zuria freskatzen jarrita. Albariñoa, zuri gustatzen zaizun bezala. Musindurik aurkituko duzu agian. 30 urte bete zituen eren egun, eta ez zenion telefono dei bat ere egin, propio. Ura ere, duinetan duinena, etzen zurekin harremanetan jartzen saiatu egun guztian. Baina gaur ospatuko duzue, eta berehala pasatuko zaio zaputzaldia. Zure oparia, Paul Smith alkandora bat, ireki bezain laster. Anderren gorputz gazte lerdena atsegin duzu, zer esanik ez, baina are gehiago, haren zuhartasuna. Grazia egiten dizute, esatera laiteken gauzek, ohean zaudetenean. Batzuetan, ahaleginak egin behar izaten dituzu barrez ez lehertzeko. Ander serio aritzen baita gehienetan. Zure senarraren izena, Juan Pablo, ahoskatzeko sentitzen duen premia kasik patologikoa. Adibidez, zure senarra soilik erabili ordez. Edo, maitasunari buruz egiten dituen elukubrazioak, protesta egitera eraman zintuztenak behin. Baina, ze uste duk? Maitasuna gertaera natural bat dela? Gure garunetako kimika aldrebesaren ondorio saiestezin bat? Maitemintzea, autu kontua duk, gizaki hoi dagokigun gehiena bezalaxe. Arrapostu ematen saiatu zitzaizun, noski, baina zuk ez zenuen eztabaidan jarraitu nahi izan. Haren lehenengo opariarekin gertatu zitzaizun bezala, esaterako. Disko bat izan zen, talde berri hoietako batena, Interpol. Niloko iturburuak aurkitu izan balitu bezala eskaini zizun. Jakin gabe, zure eta Juan Pabloren bildumen artean, 3.000 disko baino gehiago izango dituzuela etxean. Ura behintzat ez zegoen haien artean. Entzun zenuen, eta baita gustatu ere, baina ezer berririk ez. Elkartu zineten urrengoan, Anderri Joy Divisionen gaineko lesio bat emateko tentazioa eduki zenuen, eta baita informatzeko ere, 1984an, Killing Joke eta Echo and the Bunnymen eta The Sounds ikusi zenituela Londresen, besteak beste. Juan Pablorekin batera. Eta Interpol, haien guztien metadona besterik ez dela. Baina, kantetako baten letran, lerro batzuk azpimarratuta zetozela konturatu zinen. Errotuladore fosforitoarekin.
I gave a lot to you. I take a lot from you too. You slave a lot for me. Guess you could say I gave you my edge. Eta bestalde, ez zenuen skuateko garaia gogora ekartzeko bat ere asmorik. Gorroto dituzu Juan Pablo, Isa, Campi eta besteak horretaz kalakan hasten direnean. Diskoa atsegin zenuela esan zenion, beraz, Anderri eta Kitxo. Baina kontua da, orain pozik zoazela Anderren eta Albarinoaren eta hoteleko gela epelaren enkontrura. Jendea zure posazo hartuko ote den pitin bat beldurturik. Eta barre egingo duzula Anderrek esango dizkizun gauzekin, ernegaldia pasatzen zaionean. Eta bera, triste xamar jarriko dela, beti bezala, agurtzeko ordua iristean. Eta ondoren, etxera itzuliko zarela, eta baldin eta Juan Pablo iratzarrita topatzen baduzu, seguro iratzarrita egongo dela, halakoetan beti itxaroten baitizu, ordenagailuaren aurrean eserita. Gertatutako guztia kontatuko diozula, xehetasunik eskutatu gabe, gustoko duen bezala. Eta berriro botako dizula, akaso, halako bat harrapatzen dunan azkeneko aldia izan liteken. Mingotsa irudituko zaizun, ironia batekin. Arrazoirik falta etzaion arren, ziurrenik.
LP bat lapurtzeko. Iban Zaldua. Diskoa Reckoning, 1984. Artista REM edo R.E.M. LP bat lapurtzeko behar den lehenengo gauza, egun euritsu bat da. Edo gutxienez, egun lainotsu bat. Behar den bigarren gauza, gabardina bat delako hain zuzen. Eta zenbat eta zabalagoa, hobe. LP-ak handiegiak dira inon eramateko. Eta tamaina egokiko poltsa batek dendariaren susmoak piztu ditzake. Hirugarren osagaia, komenigarria alaber, tiranteak dira. Dendatik ateratzean eskuak libre izaten lagunduko digute. Diskoa gure bizkarraren eta tiranteen artean kokatu ondoren gabardinaren azpian. Laugarren gauza, jakina, lasaitasuna da. Eta aukeratutako dendan angelu itxu bat topatzea. Dendariak edo dendariek dauden lekutik kontrola ezin dezaketena, edo gutxienez nekez kontrola dezaketena, naiz eta hau ondo pentsatuta, bosgarren elementutzat har dezakegun. Eta are lapurreta egingo dugun denda aukeratzeko baldintza nagusitzat. Hobe da dendan ezagunak baldin bagara eta ohituta badaude gu ikusten diskoak luze miatzen azkenean ezerrez erosteko. Baina ez da ezinbestekoa. Ez dakit zergatik erabiltzen dudan orainaldia ohar horiek berridazteko. Jakina den bezala disko dendak desagertzen ari dira. Edo nabarmen murrizten saltoki handietan ikus daitekeen bezala. Eta biniloa itzultzen ari bada ere, emule garaiotan disko bat lapurtzeak ez dauka itxura batean bederen, zentzu handiegirik. Baina alaxe idatzi nituen duela 25 bat urte, eta alaxe berridatzi ditut gaur, hartaz, euskalo zergatik, oroitu naizelarik. Garai hartan dena apuntatzeko ohitura neukan. Ohitura neurotikoa, ez bairik gabe. Horretaz jabetuta egoteak neurosi maila apailtzen zidala sinetsi nahi nuen arren. Mota horretako oharrez betetzen dituen kaieratxoak. Julio Cortazarren instrukzio haiek gogoan apika. Erloju bati giltza emateko argibideak. Eskailera bat igotzeko argibideak. Nireak zer esanik ez apalagoak ziren, prosaikoagoak. Letra larriz idazten banituen ere. Nola antolatu liburutegi pertsonal ez oso handi bat. Zeren arabera ordenatu komikiak. Nola lapurtu supermerkatuan. Bat, bakarrik joan ezkero. Nola lapurtu supermerkatuan. Bi, kuadrilan joan ezkero. Jaietan nola ligatu. Aitzaneren gana urreratzeko jarraibideak. Gorka saiesteko metodo zehatza. Kaiera horiek aspaldi gandu nituen, baina izenburu guztiak zehatz mehatz gogoratzen ditut. Eta gain naiz, LP-ak lapurtzeko arauekin egin dudan bezala, haietako gehienak gutxi gora bera erreproduzitzeko. Behin bakarrik erabili nituen LP bat lapurtzeko irizpideak. Garai hartan, 3 disko zitzaizkidan ezinbesteko. The Chameleonsen Script of the Bridge, The Smithsen aurrenekoa, eta R.E.M. estatu batuarren bigarrena, Reckoning. Inguruetan ezagutu zen lehena izan bazen ere. Anaiari zinta bat utzi zion adiskide batek, eta ni berehala gelditu nintzen katigatuta, disko bukoliko eta aldi berean energetikoarekin. Eta Peter Buchen Rickenbacker gitarraren soinuarekin, noski. Enuen ordea jatorrizko diskoaren jabe zen inor ezagutzen, eta garai hartan zintatik zintara grabatzea posible bazitzaigun ere, 2 kasete amplifikadore bati lotuz, modu nahiko narratzean, soinu kalitatea txarragoa izango zen ezinbestean.
Eta Rekonin horretaz ziur nengoen jada, ezin da edonola entzun. Gainera, anaiaren adiskideak azkenean bere zinta eskatu zigon. Baita guk itzuli ere zintzo. Apenas ateratzen irrati kasetearen barrunbetatik gure etxean egon zen bitartean. Alabaina diruz estu samar nenbilen garai hartan. Denok genbiltzan horrela. Nire aurrezkiak Script of the Bridge erosten xautu nituen azkenean. Eta olentzero arduratu zen The Smithsonaz. Rekoninek urrun eta ukiezin zirauen nire ohiko dendan. Prezioz amini bat jaitsi gabe. Ez zirudien merketutako diskoen kaxara garai haietan series medias deitzen zirenera, aurki pasatzeko asmoa zeukatenik. Normala zen bezala, diskoa atera berria zen eta txukun saltzen ari zen txura guztien arabera. Orduan erabaki nuen LP bat lapurtzeko ohar ura idaztea. Bai eta nire ohituren kontra jarraibide haiek gauzatuko nituela ere. Egun euritsuak ez ziren gure hirian eskas. Aitak bazituen tirante zahar batzuk, askotan erabiltzen ez zituenak, eta maileguan eskatu nizkion. Bestalde, gure aitona zendu berriaren gabardina berde grisa nik eredatu nuen, anaiarekin eztabaida txiki bat izan ostean. Joan oin nintzen disko dendak angelu itxu ugari zituen, eta saltzaileek ondo zekiten bertan maiz sartu, baina gehienetan esku utxik irteten zen bezero horietakoa nintzela. Bezero izendapena merezi banuen behintzat. Larunbat arratsaldeetan, de eguna H ordua, jende asko ibili oizen gainera dendan. Egin nuen. Izugarri urduri, baina egin nuen. Erraz gainera. Izan ere, horrek harritu ninduen gehien. Erraztasunak. Eta inolako damu arrastorik ezak. Hala ere diskoa enuen zorrotik atera igande arratsaldera arte. Gure gelako hifiaren gainean egon zen. Aldare batean bezala. Larunbat gauean eta biharamuneko goiz osoan zehar. Igandean, paella jan ondoren, familia guztia telebista aurrean utzita Fama telesaila ikusten, ni logelara erretiratu nintzen, Rekonin enegarrenez, baina lehenengo aldiz behar da moduan, entzutera. Orduan ohartu nintzen, bazeudela LP-ak osteko beste modu batzuk. Ez agian horren kaltegarriak dendarien interes komertzialei begira, baina eraginkorrak edozein modutan ere. Zorro hartatik kontu handiz atera nuen diskoa ez baitzen nik espero bezala Rekonin, Van Halenen Fair Warning baizik. Eta Fair Warning ondo nekienez, series medias delakoen kaxan zegoen. Ekuazioa sinplea zen. Norbaiti ezitzaion axola izan, remen biniloa ez zegokion zorro batean eramatea. Erdi prezioan atera baitzitzaion. Ura seinaletzat hartuta, enintzen ausartu sekula beste diskorik lapurtzen. Ez denda hartan, ez beste inon ere. Van Halenen aurka, bestalde, neurriz kanpoko erra garatu nuen. Horretarako arrazoi objektiboak egon badauden arren. David Lee Rothen orrazkera eta janskera adibidez, musikaz ez hitz egite arren. Izan ere, ez dut oraindik entzun Fair Warning, ez da entzungo ere.
Lehenengo egunean bezain berri eta orbangabea dago Van Halenen diskoa, Rekoninen zorroaren barruan. Mendeku kaskarra da, ondo dakit, baina asetzen nau nolabait. Orduz geroztik, hori bai, tiranteak erabiltzeko ohitura hartu nuen. Aitak bereak oparitu zizkidan azkenean. Benetan dira erosoak, edonori gomendatzeko modukoak. Batzuetan oso gutxitan asaldatzen banaiz ere. Bizkarraldean zerbait zurruna daukadala sentitzean. Baina unetxo bat besterik ez da izaten. Entzun dituzu, Luistxo Fernandezen Eskuak ugatz guruinetan eta
Iban Zalduaren, Playa Negran, Erritoak, Azkeneko aldia eta LP bat lapurtzeko. Gure irakurle gonbidatua Luisjo Fernandez izan da. Xerezaderen artxiboko beste atal bat entzun duzu. Gure doinua da Charleston Behind the Attic Door, Dance of the Winds taldearena. Efektuak Freesoundetik hartuak dira. 3 ubebikoitz.freesound.org. Podcast hau egiten dugu Saioa Gabikago Geaskoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Mila esker gurera hurbiltzeagatik. Gustura egon bazara, etorri hurrengo batean berriz ere, Xerezaderen artxiboa literatur podcastera. Laster arte!